Kaixo nere super txiki maiteak, zer moduz gaude, nahi duzuen bizitza sortzen, super sekretoak entrenatzen, espero dut baiet. Gaurkoan, astebeteko erronka bat egingo dugu. Ikasitako guztia praktikara eramango dugu. Zure hitzak balioa izan dezan hartu boligrafoa eta kuadernoa eta hemendikan astebetera lortzeko erronka bat jarri dezakezu. Izan daiteke. Egunero ordu bete ikastea. Adeitsua izatea. Kirola egitea. Lagun horri hitz egitea. Marrazki edo kuadro bat margotzea edo pintatzea. Edo zer gauza izan daiteke. Benga, hasi pentsatzen eta oraintxe kontatuko dizut aurrera super txikiak eta super familia. Ezaztu, trilogia eder honetan topatuko dituzula jada super sekretu guztiak martxan jartzeko. Ez itxaron. Txikitatik arrakasta izan nahi duzu egiten duzun gauzetan, ongi planifikatu behar gea horretarako. Adibidez, lagun onak nahi badituzu, zer izan beharko duzuzuk lagun ona. Lagunak entzun, lagundu, haien beharrak ikusi, hau da, zuk nahiko zenukena zure lagunak zuregatik egitea, egin ezazu zuk ere berdina. Nota onak lortu nahi badituzu, astero planifikatu beharko duzu, etxeko lanak egin, lehenbailen, jarri ordutxo zehatz bat etxeko lan guztiak egiteko, eta bete. Osasuntsu eta indartsu egon nahi baduzu, kirola egin ezazu, elikadura osasuntsu bat eraman, eta harreman toksikoak utikan. Bai, hau da, ezer honik ematen ez dizun adiskidetasun oro, joaten utzi beharko duzu. Zure sormena lantzea ere oso garrantzitsua da. Gustatzen bazaizu idaztea, emaiozu tarte bat idazteari. Margotzea gustatzen bazaizu, horri eman. Eskulanen bat, baita ere, zure barrukaldeekin konektatu ahalduzun guztietan. Zure pertsonaiaz ahaztu zaite. Zu ikasle bezala, seme bezala, lagun bezala, berdintzai zer bezala, ahaztu gauero, oerago baino lehen 10 minutu konektatu zure desioekin eta utzi joaten sentimendu negatibo guztiak. Hartu ezazu ere, adibidez goizetan, 5 minutu zure irudi hoberena irudikatzeko. Adibidez, lagunekin, adeitsu izatea, familiarekin ere gauza kontatu, partekatu, adeitsu ibiltzea jendearekin, gustora, lasai, noski disfrutatu bizitzaz, behatu zer esaten diozun zure buruari. Badakizu ere, ematen duzuna, bueltan etorriko zaizula. Oztopoak ez digute utzi behar gure helburutik kanpo, baizik, erabili behar ditugu gehiago hazteko eta indartsuago jateko desioen bila. Egoera bakoitzen jakin behar dugu guretzako onena aukeratzen. Egoera guztietan, baitxarretan ere zerbait edukiko duzu zuretzako ona dena. Demagun, galdu duzula, demagun, hori, lesionatu zarela, esan bezala, zein da, haren parte ona deskantsatzea, etxekoen mimoa jasotzea, eta era berean jun zaitezke ere entrenamendua behidatzea, ezta? Noski zure arrakastak ospatzeko denbora hartu, helburuak betetzen dituzunean, oparitu zaite gustoko zerbait, ez dakit, zineman, pelikula on bat ikustea. Musika kontzertu bat, edo lagunekin, ez dakit, patinetean ibiltzea joatea. Horrela buruak, arrakasta, helburuak eta sariak erlazionatuko ditu eta gehiago nahiko du.
hasi prestatzen elkarbanatu idazu zure lehenengo helburutxoa. Ados? Aurrera erronkarekin, aurrera gure supertxikiak eta superfamilia. Ikon volumena, gorputzek eskatzen dehust, bai, martxa, ban, ban, txik, txiki, ban, ban, buelta da buelta eman, ban, ban, akabu bako,